Ongi etorri adiskide maiteok Eneagramara, giza pasioen mapa koloretsura. Gure gaurko gonbidatua beti dabil pelikula baten bila. Pelikulak idazten, pelikulak zuzentzen, pelikulak ekoizten eta are beste emakumeei beren pelikulak topatu ditzaten tokia eta denbora eskaintzen. Udazken izaera duela dio, baina udako road movie bat egitera ere ausartu zen. Negua datorrenean, etxe betea du zain. Udaberriko koloreak bilatuko dizkiogu gaur. Zeren eta gaur, Eneagraman, Lara Izagirre daukagu. Lara, ze moduz? Oso ondo, oso Ongi pozik. etorri. Eskerrik asko. Mila esker gure gonbidapen celebre hau onartzeagatik. Bai. Eneagramara etorri zara, eta ez dakite Eneagrama zeo zer ote zenekien honen aurretik. Nekien pizkat, oindala urte batzuk egin nuen. Testa egin zenuen. Testa egin nuen, bai. Eta hori, baina gero ez dutze jarraipenik. Astu egin zitzaizun eta etzen bai. hortik bilatzen jarraitu. Bai. Baina gaur, beste pauso bat emango dugu, auto ezagutza bide horretan. Oso bai? ondo. Inon entzun dut, edo irakurri dizut, Doktor Zivago pelikula dela eta jarri zizutela Lara. Horrek esan nahi du agian familia zinezale batetik zatozela, edo ez bereziki? Ez dakit, nik uste izen dela agian nire ama, zinezalea irakurlea batez ere, esango nuke. Bueno, Doktor Zivago ere novela bada. Bai, Agian horregatik, novelagatik da. bai. Eta irakurtzaletasun hori bai kontagiatu zidan nire amak, eta nik uste irakurtzetik etorri zitzaidala pelikulak egiteko gogoa edo historia kontatzeko lehengo hurbilkera hori izan zen nire amagatik, baina nire aitari sinema eta hori, nire pelikulak batzuetan gustatzen zaizkio. Baten bat ikusi du, zure pelikularen bat ikusi du. Ez daukagu hor sinemaren inguruan inor. Etxatoz orduan familia artista batetik, zuzara lehenengoa. Bai. Bueno, zu zinegila zara, eta zinegila gainera zentzu zabalean, ezta? Lehen esan dut ere, ekoizlea zarela, mentore lanetan ere bazabiltza, horretaz hitz egingo dugu orain ere, baina lehenik eta behin agian zeure zuzendu dituzun lanei buruz hitz egin nahiko nuke, film luze bi, fikziozko luze bi egin dituzu, Un otoño sin Berlin izan zen lehenengoa, eta Nora bigarrena, Nora euskaraz egindako pelikula bat zen, gehiena euskaraz errodatutakoa, eta imaginatzen dut horrek jokatzen zaituela, periferia batean, inkluso periferia bikoitza batean, ez? Alde batetik hizkuntzaldetik, baina baita ere emakume zinegia zaren neinean, euskal zineman nahiko larria iruditzen zait emakume zinegileen falta, ez? Bai. Eta hor zaudezu minoria horretan. Eusten ari mehe hori ez, etor daitezen atzetik eta lotzeko aurretik etorri diesenakaz. Eta nola bizi duzu periferia hori? Hasieran, begira, esango nuke nire lehengo pelikula egin nuela gazteleraz, ez oso konsienteki, baina beldurraren gatik egin nuen gazteleraz. Ze gidoiaren bertsio batzuk izan dituen euskeraz idatzita ere bai. Eta zuzenduen pelikula 29 urterekin, nintzen gaztea ere bai horreko katzen zaituela leku baten ez, emakumea, eta ez nion sartu nahi beste zailtasun bat gehiago lehenengo pelikula horri. Santzen nahikoa daukatz, honekin ez? Bai, eta orduan gustatu zitzaizkidan asko, Irene Eskolar eta Tamar Novas, eta beti egin nuen diskurtso bat horren inguruan, ez? Irene ezagutu nuen, ez dakiz zer. Claro, aktore hauek behar ditut, eta horregatik. Bai, eta inona dira, eta gero urteetara esaten nuen, ez. Benetako arrazoia. Beldurra zan, ez. Eta orduan bigarren pelikularako esan nuen, ja nagusiago ere bai, eta pizkat pentsatzen zein izan daiteken nire lekua zinemaren unibertsoan munduan, ez. Eta azkenean pentsatu nuena da, ni baliagarriagoa naizela, da interesgarriagoa zinemarentzat euskaraz. Zeda berezitasun bandik daukadana, egin ditzakedala pelikulak euskaraz, jente asko ez daukana, ez? Eta hortik aurrera, izan zen erabaki bat, eta benetan eman dit lasaitua. Lehen sentitzen nuen zara pisu bat, ez? Emakume euskaraz ez dakizer, eta oin sentitzen dut dela gauza bat, esaten dutena, egin behar dugu, beste leku batetik, eta moten dozte askatasun asko,
eta lasaitasuna usteot ni eta beste asko egon behar garela oraindik. Ere bai gero sortzen da hizkuntzari lotutako beste zerbait oso polita pelikula baten bitartez, ez? Adibidez, Noraren kasuan izan zen lehenengo pelikula, eman zena Frantziar estatuetan, ikastetxeetan, euskaraz. Eta sartzea Frantzian kurrikulum ofizialean, ez? Eta ikasleek aukera izatea frantsesezko, ez dakit, un pelikula ikusteko, baina baita ere euskerazko Nora, ez? Ba, niretzat hori izan zen oso berezia eta postasun bat oso handia, ez? Dira gauza batzuk beste modu batean etzen ituzkena bai, lortuko, eta hizkuntzari lotutakoak edo nola iparraldeko zati hori grabatzeko geneukan hizkuntza bakarra, grabaketan zen euskara, ez genuen frantsesez hitz egiten eta aktoreek ez zuten gazteleraz hitz egiten, ez? Eta orduan eman ditere bai, euskarara hurbiltzeko beste modu bat, eta nik uste dut hortik jarraituko dugula. Bai, ja, de perdidas al río. Bueno, ondo ari zara eta zergatik ez jarraitu, ezta? Bai. Gainera, esan duzu ere, ez zarela zu bakarrik edo ez zula bakarrik egon nahi, bide horretan, eta beraz, beste emakume batzuk ere laguntzen dituzu, edo, bueno, bide hori zabaldu egin duzu, eta atzetik beste batzuk datoz, ez? Bai. Zer kontatu alde guzu fazeta horretaz? Mentorea esan dut, ez dakititz horrekin konforme zauden? Bai. Bueno, nik nahi nuen sortu, nik izan ez nuen gaztean nintzenean, ez? Hasi nintzenean, hor, bueltatu nintzen, kanpoan ikastetik, eta 7 urterekin, herrira, Zornotzara, eta sentitu nintzen oso bakarrik, ez? Eta orduan, hortik abiatuta, purka-purka joan gara, bueno, residentzia artistikoak antolatzen, eta duela 2 urte, fisiko bihurtu zen, daukagu etxe betea deitzen den proiektua Bilboko erdigunean, eta da etxe erraldoi bat, eta bertan daude, zineman lan egiten duten emakumeak, elkar bizitzen, eta bertan egiten ditugu residentzia artistikoak eta topaketak ere bai, emakume zinemagileen artean. Eta oso aberazgarria da, bai beraientzat, bai niretzat ere bai, ematen du egiten dudala beraiengatik, baina niretzat ere oso posgarria da beti ara hurbiltzea, entzutea beste batzuen istorioak, eta egiten dana da sortu espazio bat, eman espazio bat, eta denbora pizkat Virginia Woolfek esaten zuena, hor jarraitzen du gorretan, ez? Eta honetan ez gela bat, baizik eta pisu oso bat, ez? Etxe hori da, oso bat. bai. Hobeto. Bai. Eta horrela deitzen da, erresidentzia artistikoa da gela bat norberarena deitzen da. Eta konturatu gara, oso ondo funtzionatzen duela, eta batzutan hori dala behar duguna, ez? Emakumeok elkartzeko toki lasai bat, ez? Eta bai, segurua hitz egiteko normalean hitz egiten ez ditugun gauzak, ez? Eta sortu dugu espazio hori, eta niretzat da, esango nuke agian pelikulak baino garrantzitsuagoa. Bai, aukeratu beharko banu. Non geratu? Espero dut, baina esaten lara, edo egiten dozu beste pelikula bat, edo mantentzen da etxe hori martzan. Esango nuke, etxe bete aurrera, ze irtengo dira proiektu asko, eta uste dut badela bultzada bat, batzuk ez dutelako inoiz bizi izan, zer dan beste zinemagile bat ondoan izatea. Eta asko datoz, eta agian egiten daukatu beste lanbide bat, ikusten dute zinemagile batzu badaudela hasten, eta hartzen dute eszedentzia, eta aldatzen dute bizitza, ez? Eta oso polita, eta horre ere bai egiten ari gara apustua, emakumeak euskera sortzeko sortu dugu residentzia artistiko bat bereziki euskeraz garatzeko proiektuak, ze hori bai izaten da beste zailtasun bat, azkenan euskeraz garatzen duzunan proiektu bat daukazulan bikoitza. Bai. Ze diru laguntza askotararako aurkeztu behar duzu proiektua edo gazteleraz edo ingelesez, eta batzutan frantsesez, ez? Eta galtzen duzu denbora asko itzulpenetan, edo dirua, eta gabiltza saiatzen sortzen hor sare bat, behintzat, sorkuntza hori hasierako fase horretan egiteko euskaraz, eta nik uste badala zerbait falta saiona zinemari, ez? Eta grabaketatetan ere bai, ez? Entzutea euskara dela hizkuntza nagusia taldean, eta bai. Oso, no? Aipatu duzu kanpora joan zinela ikastera, uste dut hemen hasi zinela ikusentzunezko komunikazioa ikasi zenuela Euskal Herriko Unibertsitatean, gure Unibertsitate Publiko maitean, eta gero New Yorkera joan zinela. Zer moduzko esperientziaan? Zer nolako oroitzapenak dituzu?
Bueno, oso gazte, ez dakiz mat urterekin, 23, 24 urterekin joan nintzen. Eta benetan zan urte bateko ikastaroa, eta nik ikasi nuena, unibertsitatean deskubritu nuena zan, ni urte nintzen unibertsitatetik esaten, agian zinema da egin nahi duana, ez? Izan bueno, bada zerbait. Bai. Asko ez dira ateratzen inongo ideiarekin. Bai, izan nuen, agian, bai. Eta New Yorken konprobatu nuen oso, zan ikastaro bat oso praktikoa. Ordan, lehenengo gunan ematen zizuten 16 milimetroko kamera bat, esaten zituzuten nola sartu pelikula, eta esaten zituzuten, bueno, datorren asterako kontatu historia bat plano bakarrean. Eta ni, what? Okay. Eta izan zen, hori, bai, osea, niretzat izan zen oso urte hori oso polita, osea, eskenengoen amets bat flipatuta egunero esaten, baina jentea bizi da hau egiten. Karo, gainera ikasles dakizu, osea, adin bat dana daukazu deskubritzeko eta orduan izan zen niretzat, bai, osea, nik erabaki nuenan nahi nuela hori egin betirako. Ja, seguro. Seguro, osea, eta bizipena izan oso polita lehenengo urtean batez ere ikasten nengoela, urrengo urtean geratu nintzen lanean, horri hasi nintzen ikusten benetako gogortasuna, benetako bizitza zer denez, bai. Eta orduan bigarren urtearen bukaeran, erabaki bardozu nahi baduzu gehiago geratu, artista bisa bat atera, eta bueno, ja gauza jartzen ziren pizkat serio, eta erabaki nuen zornotzara bueltatzea, etxera, eta bai, baina, bueno, esperientzia oso ona izan zen, bai. Ekoizlearena da zure beste fazeta, zuzendariarekin batera, zuzendaria izatearekin batera, eta horagian aipatzekoa 20.000 especies de abejas pelikularekin lortutako arrakasta, ez? Berez esti Urresolaren filma dela, berak zuzendutakoa, zuk ekoiztutakoa. Zertan dira zuretzako oinarrizko desberdintasunak zuzendari eta produktoren artean? Samerko bazenu guztiz desberdina da honetan. Edo nola egon behar zara zu rol batean edo bestean, mentalki edo fizikoki inkluso? Begira, 20.000 especies de abejas izan zen aventura bat. Esan izen, nik bertan ikasi nuen ekoizten. Orduan, ez naukan teknika handirik eta egin nuen izan nuen moduan, ez? Ez izan zen bigarren erresidentzia artistikoko partaidea. Eta bertan jaiozan 20.000 espeziesen lehenengo gidoia, ez? Eta niretzat ekoizpenarena da lan bat erabaki garrantzitsuak hartu behar dituzu, baina batez ere da ondoan egotea eta da zaintza lana. Ekoizlearen lana zaintza lana da. Niretzat bai. Baina izan basa super argia eta super askarra, zaintza lan hori... Nabaritu ez dadin. Nabaritu ez dadin, hori da. Bai, ze benetan zaude kasu batzuetan sufritzen, ez dizut eman milioi bateko diru laguntza, eta zaude benetan, eta orduan zuk egin behar duzuna da, aktore lana disimulatu, ez? Aktore lana, da oso importantea, ekoizle modua zaudenean, gara superaktoreak. Bai, batez ere ekoizleak, eta batzu dira oso aktore txarrak, esan beharko nuke. Hobetu behar dute, ez? Hobetu behar dute, baina bai da zaintza lana, nabaritzen ez dena, zuk egin behar duzu, bueno, dana da erreza, ez? Esaten dutzu... Edo dana kontrolatzen dut. Bai, eman behar diezu sortzailei segurtasun hori, ez? Eta bai, gero jarri behar dituzu, jakin behar dute, limite bat jartzen duzunean, dala ez dagoelako beste aukerarik, ez? Da, konfidantza hori sortu behar da, oso zaila izaten dena, finantzak eta orain dago antolatuta modu batean daudela oso ate gutxi jotzeko, eta bakotxean ematen dotzue finantzaketaren zati handi bat. Orduan da oso edo dena edo ezer. Eta fase hori eramaten dut nahiko txarto edo oso txarto edo fatal. Baina inork ez daki, bueno, orain konfesatu duzulako, ez? Bestela ondo disimulatzen duzu? Disimulatzen dut ondo, edo bialtzen dut beste, orain ditut beste bi ekoiztetzean. Horpegia ematera. Bai, hori da, esaten da. Eta badaude batzuk ikusten dutena nire benetako aurpegi hori, baina bai saiatzen gara, zuzen darien gana goazenean, hitz egin dugu ja gure artean, eta estrategia bat egin dugu, bai, osea, deserosoak diren gauza guztiak atara ditugu, eta orduan egin dugu estrategia bat ondo komunikatzeko, eta bai, askotan,
niri gertatzen zain, nire pelikuletan nagoenan ni ekoizle bezala entzuten ditudala, Ja. nire pelikulan inguruko iritziak, eta hori bai Zintzoegiak, dela, ja, ez, eta, karo, gestionatu behar dozu, bueno, hori da zaiena. Claro, bai, Eta hori, autoestimoa alde batetik, eta Bai. bestetik proiektua agian kolokan dagoela, ez? karo, eta hori Gehiegi. dana, baina, bueno, da gauza bat, egingo dudana hasi naizelako ja 3. pelikula honetan, gaudela orain finantzaketan, baina ez dudala egingo inoz gehiago mesez, hemen testigu Egingo zarete. duzula diozu, egingo duzulako dena. Egingo dut, Gidoia, bai. Azkenengo zuzendaritza, aldiz, eta egingo dut ekoizpen lana. bueno, eta hemen geratzen da grabatuta, azkenengo hori da. aldiz dela, eta bestela zugana joko dugu Hori da. kontuak eskatzen. Bai. Bueno, orain kontu friboloago Vale. bat, ez? Zinemak ere badauka bere alde fribolo, Bai. eta postureo, eta Postureo. flashak, eta Bai. Berlinen egon zineten Bai. 20.000 espeziesekin. Ze txartu esaten, Berlinales. Berlinalen, bai. Eta, bueno, alfombra gorrian, Bai. zer sentitzen da? Hor, alfombra gorri horretan. Ba, begira, hor egin genuen gauza bat oso ondo, izan zala gure pelikula ematen zen jaialdiaren bukaeran. Eta guk bai ulertu genuen hori izango zela koiztetxe bezala agian berriro errepikatuko ez den zerbait, ez? Ze sekzio ofizialean egotea pelikula batekin, bueno, bada gauza mirari txiki bat gertatu zena, ez? Eta orduan gu joan ginen jaialdiko lehenengo gunean. Orduan, alfombra gorrirako guk genukantena praktika. ikasita. Bai, eta joan ginen beste estreinaldi batzuek ikustera, beste pelikula batzuk ikustera, ezagutzen, osea, aretoa da, osea, super polita. Eta zegoen, eta da gauza bat ikusi behar duzuna lehenago, Bestela oso abali geratzen zara, edo zorabiatu eta zaitezke. argazkietan gaizki, ez? Ematen duzu, ez duzu oso profesionala ematen. Bai, orduan egin genuen apurka eta prestatu ginen. Bai, ze oso handia da, gestio asko dago, eta nahiko zaila da Berlinen, ze adibidez emoten dutzu ez, estreinaldirako 30 sarrera, baina prentzaurrekorako 23, besterako 7. Eta izan genuen lan asko, jente asko etorri salako ere bai, pelikula bestera, baina disfrutatu genuen asko. Eta oso ondo egin zenuten. Eta egin genuen oso ondo, ze gara oso langileak. Eta benetan, taldeak gogoratzen du hori, ez dugula egin hainbeste lan, Karo, ze jentea pentsatzen du hori basaudela, ez? Bai, koktelak, eta orduan festak eta koktelak. Egin genit, lan guztiak egin genituen, gauekoak ere bai, hori ere lana da, klaro. Bai, baina asko disfrutatu genuen, baina izan zen oso nekagarria. Zenbat egun guztira orduan, 10 egun edo? Ba, azkenean taldeko kide batzuk egon ziren 10 egun, saria egon zanez, izan ginen bueltatzeko, baina deitu ziguten eta... Abisatzen dizute, ez alde egiteko. Bueno, abisatzen dizute más o menos. Bueno, polita izango litzateke Sofia hemen egotea. Eta Sofia hemen egotea. Ze esti bazegoenan. Orduan pentsatzen genuen, saria... Sofia aktore umea da. Hori, bai, ez? Eta esti bazegoenan, orduan esaten genuen, agian estirentzako da, eta, hain garrantzitsua da ez pelikulan, baina ez genuen imaginatzen Sofiaren zatzela saria, ez? Gauza bat oso polita gertatu zitzaiguna izan zen, Sofiak ditu 3 nebarreba. Bai. Dira 4. Eta orduan... Eta han zeuden danak. Ez, beraiek egin zuten estrenoa eta bueltatu ziren, basaurira. Eta orduan deitu ziguten eta ni nintzen arduraduna deitzeko Sofiaren familiari. Eta orduan aitari deitunen. A ber, Fernando, ematen du, esan dute hemen Sofia egotea ondo dagoela, baina ez dugu lertzen zer da, no seke, eta Fernando esan zidan. Si el premio es pa mi niña, vamos todos. Eta ni, vale. Y si no, acompañante bat, esaten, osea, laguntzaile bat, edo umearekin, heldu bat, ez? Eta gu, vale. Eta horrengo gunean, Fernando, que es pa tu niña. Osa hori konfirmatu zuten. Konfirmatu zuten, que es pa tu niña, ez dakiz zer, vale. Eta, claro, hartu behar ziren hegaldi guztiak eta egun baten, eta Sofiaren aizta txikiak ez zeukan deneirik. Ez que, claro, egin genituen gauzen artean bat izan zen, hemengo... Poliziaren gana... Bueno... Eta ondatera zen. Eta horre gauza dire, azkenean dausenak atzean eta direnak... Satisfazio iturri, ez? Bai, ni horretaz gogoratzen naz adibidez, festa bat egin genuen, superpolita ere bai,
eta bai, eta nik uste dut hori da azkenean sorte handiena. Gero sariaren eta hori, bai, baina ez gehiago goratzen dute denaiarena eta poliziarekin bai, eta polizia konbentzitu behar izatea, ezta? Bai. Oso ondo, bueno, fazeta profesional asko jorratu ditugu, baina ama ere bazara, bai, 3 seme-alaba gainera, bai, ez da gutxi. Ondo dago, zorionak. bai. Orain txikiak dira, ez dakitola zaletasun artistikoren bat ote daukaten, baina imaginatu baten batek edo 3 esaten dizutela zinemara dedikatu nahi dutela handitan. Nola hartuko zenuke hori? Begira, ni pentsatu nituen bi gauza. Eta biak irten zikit txarto. Pentsatu nuen, bikiak, direla mutilak, esan nuen, mesedez, futbola ez, eta orduan ez genien baloi bat eman 3 urtetan edo, eta gero hartu zuten baloi bat, eta orain daude obsesionatuta. Ja. Eta gero pentsatu nuen, eta nire alaba txikia aktorea ez. Eta zer, aktorea izan nahi du? Eta lehen gogunean gaude grabatzen bideo batzu nire amamarekin, bere birra amamarekin. Eta orduan grabatzen dut amama, noizean behin noara kamararekin, eta nire alabak etorri nahi izan zuen. Eta esan nion, bueno, baina zatoz amamaren, birra amamaren pelikulara. Orduan egin behar duzu aurkezpen bat, eta esan zer egingo duzun pelikula. Eta esertzen da hor, 6 urtetxo, eta kaixo, ni ona naiz, eta aktorea eta dantzaria izan nahi dut. Horrela, lehengo aldiz bere bizitzan kamararen aurrean. Ez diot inoiz esan nere amari, baina orain nere mak badaki. Orduan, bazkanean onartu behar duzu bakoitzaren bidea, eta ezin duzu egin ezer. Ez futbolariekin, ez ezer. Orduan, begira, badaude oso pozik, azkenean nik ere ikusten ditut futbol partiduak beraienak. Bai, ja, bueno... Zeu ere zaletu zara, azkenean. Hori da, bai. Oso ondo, gauza interesgarri asko kontatu dizkiguzu, eta badakizu hemen eneagraman egiten duguna da, bueno, zure hitzetatik edan, eta konklusio batzuk atera, baina, bueno, ez nik hori egiten dugu gure adituak, Jokin Amestoik, eta berari sarrara emango diogu orain, ondo iruditzen bazaizu, bai? Sardadilla Jokin Amestoik. Jokin Amestoi, berriro hemen, ongietorri, beitu. Hemen txegara. Lara, orkesten zu, Lara, Jokin, Lara. Urte asko darako. Apunte asko hartu dituzula ematen du. Benetan, serio hartu duzu gaur, oso ondo. Hobetzen ari zara. Batzutan zalantzak izaten ditut, hori ere onartuko dut. Hori onartzea ere bada horrela pauso bat. Baina gaur, hemen, orain, ez da kasua. Daitu. Argi ikusi duzu, geure gonbidatuaren eneatipoa. Uste dut kasunetan lana erraztu egin didazu. Bai, ditu zeuna. Baina, eta guziz ere, asteko pare bat galdera egin nahi dizkizut. Horrek informazio gehiago emango didalako. Ziurtatzeko kasunetan, batez ere. Venga, aurrera. Adi. Bai. Lara, menditik paseo bat ematen ari zara, zu bakarrik. Aspaldiko partez. Zer datorkizu burura? 3 aukera emango dizkizu. Bai. Ea horitakoren bat gustuko duzun edo gerturatzen zara horra. Bazen garaia. Ez dut gogoan noiz egin nuen mota honetako planik azkenakoz. Orain, buelta honek irauten duen bitartean, Lara izango naiz, eta ez amatxo. Vale. B. Seguru ondo moldatuko direla etxean igabe? Oraindik txikiak dira umeak. Agian lehen itzuli barko nintzateke. Ala C. Ni gabe ederki moldatzen dira. Nire lanbide xelebre honekin ohituta daude. Eta gainera, zerbait gertatu zero, telefonoz deituko didate. Lasai Lara. Hombre, nik uste 3 pasa daitezkela baten burutik olako buelta ematen, ez? Bai, baten bat gaientzen da. Egia da, ez daukadala gaitasuna 2 gauza aldi berean egiteko. Orduan, bai, eske hori gezurra da, emakumeak egin ditzakegula. Bueno, batzuk agian bai, baina suposatzen dut gizon batzuk ere bai. Baina orduan, nire kasuan, hainbesteko arreta jarri behar dudan umeen eziketan, eta beraiekin egoten ze daukate dira ume indartsuak esango dut. Eta lanean nagoenean ere bai, jarri behar dudan hainbesteko arreta eta kontzentrazioa, banatzen ditut asko 2 gauzak. Ez ditut nazten eta ez ditut eramaten grabaketetara, eta adibidez. Hori izango litzateken ni buruarentzat. Orduan, 3. Ez? Ohituta daude, batzutan gogoratzen ditut eta pentsatzen dut ama, baina, bueno, beti goten dira esku honetan, hori da, daukadan sortea.
Horrekin ere informazio gehiago eman duzu, Ui. Bukaerako nabardura horrekin. Berala ulertuko duzu. Ea, Bigarren galdera. Menditik paseo ematen ari zaren bitartean, ideia bat bururatu zaizu. Fikziozko istorio berri baterako ideia. 3 aukera. Bai. Ideia mundiala da, eta uste dut oso ondo funtzionatu dezakela. Lara, presta zaitez gidoi berri bat idazteko. Vale. B. Tira, ideia ez dago gaizki, baina ez alda tipiko egia. Zerbait bereziagoa eta originalagoa nahi dut nire horrengo proiekturako. Ahaztu historio hau, ez du merezi. Vale. Eta C. Bada ez bada, etorkizunean garatzeko moduko proiektuen zerrendan apuntatuko dut ideia hau. Gero eta luzeagoa da zerrenda, baina normaki. Ze. Zerrenda luzera. Bai, ze askotan gertatu izan zait ez? Entusiasma. Hau da munduak behar duen pelikula. Eta gero konturatu naiz, handik egun batzuetara pasatzen dela emozio hori, ez? Eta askotan joan behar da zerrendara jakiteko irauten hor, ez? Eta nietza zerrenda oso garrantzitsua da, ze momentu batean aukeratu behar duzu zerrendako zein proiekturi heldu, ez? Orduan bai, asko daude, ez daude hainbeste, baina daude 3 proiektu, mantentzen direla hor urteetan zehar, zerrendan, eta bai, mendiko, bai, gainera horrelako askatasun momentu batean datorren ideia normal. Ezin zara fidatu, ez? Izaten da lar, osea, beste planetako zerbait. Beraz, ados. Alare, lasai, Zer, hori espero zenuen? uste dut Bai. argi dudala. Bueno, Vale. ea, entzun dezagun. Lara prest altzaude, Bai. entzuteko zein Enea tiporekin egiten duzun bat. Bai. Adi, 9. Enea tipoarekin egiten duzelako bat, edo hori da bintzat nik ondorio estatu dudana. Bados. Eta nolako pertsonak izaten dira? Ia. Orokorrean tratu errazekoak izaten dira. Atseginak, irekiak eta baikorrak. Hemen konfirmatu dugu. Bai. Hemen bintzat, bai. Konektatuta sentitzeko beharra izaten dute, bai beste pertsonekin eta baita munduarekin ere. Oraingoz, zer esango zenuke, identifikatuta sentitzen zara? Bai. Ados. Bai. Ados. Hala ere, 9. Enea tipoko berezitasunik nabarmenena segurazki zera da. Pertsona hauek, bakea eta harmonia bilatzen dutela etengabe. Eta gatazka egoerak jasanezinak egiten zaizkiela. Bueno, hori bada bitxia, ez? Zine munduan, eta Bai. zuk daukasun autoridade rol horrekin, gatazkari nola egiten zaio izkin ba. Egia da, beti azkenean da gauza bat niretzat dagoena oso lotuta, ez? Ematen du zinema egiteko gatazka egon behar dela, eta nik ez dut hori sinesten. Eta orduan beti nabil borrokatzen edo gauzak egiten. Realitate horri aurre egiteko, ez? Entzunuen lehengo gunean Olivier Laxe, ere bai, ez? Que hay que ser narcisista para ser director, ez dakiz zer. Direktor agian bai. Eta daude gauza batzuk, uste dut ezin direla inbeste orokortu, eta zentzu horretan bainago gatazkaren kontra sinema egiteko, eta uste dut asko sobeto bizigarela sinema gileok eta gatazka gabe, eta denborarekin, eta nin asko defendatzen du denbora, azkenan denborak ematen ditzu aukera gatazka horiek aurre ikusteko, eta bestera batera eramateko. Orduan, bai, gatazkak, ez. Gatazkak ez, ondo zoaz orduan. Ondo goaz. Zer gehiago? Pertsona hauek, 9. Enea-tipoko pertsonek aldaketak ez dituzte gustuko, eroso sentitzea ezinbestekoa delako eurentzat. Gara, zuk orda esan duguna, zinema aukeratu duzu lanbide bezala. Ondo moldatzen zara gaur egun oraindik ere lanbide ero xelebre honen barruan, ala sarritan pentsatzen duzu lanbide estableago batekin gustorako biziko zeinatekeela? Ez. Izan ditute lankideak hartu dutena beste bide bat eta egiten dutela agian beste bide batzuk hartu dituztela, eta esaten diaten bakoitzan esaten dugu. Ez? Ez daukazu zalantzarik. Ez daukazu zalantzarik, baina egia da ez egonkortasun hori badala lanbidearekin bat doan zerbait, eta horregatik agian egin dituta hainbeste gauza.
edo etxebetea proiektua adibidez, behar dut egonkortasun bat eta gauza batzuk egotea, ez? Eta horregatik egiten ditut ekoizpena, gauza desberdinak dala niretzako modu bat egonkortzeko kontrola ezina dena, ez? Egoteko gauza batzuk gertatuko direnak. Ez? Eta lasaiago bizitzeko ondorioz. Bai. Hori, ez dakin nork esaten zidan, ez? Arrautzak ez jartzea denako txara berdinean, ez? Saiatzen horretan, pizkat. Ados, Bagian bada, bederatzi, Zalantzak nituen, baina orain zuri entzun da? Bakizu, batzutan zalantzak ditu denan onartzen dut. Kasu honetan uste dut nahiko argi naukala. Ados. Gero bada ezaugarri bat 9. enatipokoa. Ez dakit zure kasuan ala izango den ala ez, baina aipatuko dugu. Inguruko jendarekin mimetizatzeko joera izaten dute, sarritan. Eneatipo honetako pertsonek. Horrek esan nahi du, euren benetako nortasuna ezagutzea zaila egite zaiela. Bai inguruko, baina baita beraiei ere. Zure kasuan, uste duzu zure burua ondo ezagutzen duzula, ala mimetizatzeko inguruarekin mimetizatzeko joera baduzu? Nik uste dut gaur egun bai ezagutzen dudala nire burua. Egongo zien garai batzuk hori zela mimetizatuta jakin gabe, ez? Eta baina badaukat gaitasuna mimetizatzeko. Orain erabiltzen dut. Baina horretaz jabetu naizelako. Zeure mesedetan gainera, ez? Bai. Baina ez, orain saiatzenaz ni neu izaten leku, egoten ni neu izan nahi nazen leku horietan. Eta ezin manaz lasai egon eta ni nazen moduka izan dira leku batzuk, bagian egon behar zarena batzuetan, baina saiatzen horrek ekiditzen. Eta esaten, eskemen egin behar dut lan handia egoteko. Bakarrik egoteko. Gustoran ni izaten, ez? Eta orduan horrek apurka berriro aipatu du. Bai, esfortzu handia eskatzen du horrek, ez da? Eta... oso ondo, ez dakit besteren orain arte... Beraz, ematen duz bederatzi potolo bat. Beratziaren beratzinasunekin, bai, ez da? Bai. Ados, balio dizu honek guztiak? Pixka bat hobeto ezagutzeko zure burua? Bai, edo ikusteko batzutan ikusten dutaz gauza batzuk txarrak bezala, edo, eske da segun ze irakurketa egiten dozun, ez? Eta nik uste egin dozula irakurketa nahiko baikorra, bederatziaren inguruan, eta beste gauza batzuk, baina egia da, eneatipoaren barruan, dela joera negatiboagoak, edo positiboagoak, baina egunaren araberakoak dira. Itzaino dugu lasaiago beste egun batean desoreka horien inguruan. Hore da, zuk oso orekatu itxura eman diguzu, ez? Bai, gaur agian orekatu nagoelako, klaro, bestela izango nintzateke beste zenbakiak. Errepikatuko dugu elkarrizketa beste batean, baina oraingoan denbora amaitu zaigu, beraz, agurtzera goaz, berriro ere mila esker, gurera etortzeagatik, oso gustora egon gara, ez da, Jokin? Bai, eta gure ikusentzuleak ere, espero, ondo egongo zirela, badakizue 9 eneatipo daudela, munduan egoteko 9 modu, eta hurrengo eneatipoan ikusiko garela. Aio! Eneagrama podcastaren 2. denboraldia bueltan da. Begira produkzioek ekoitzi dute EITB Mediarako. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.